Aritz Erkiaga eta Jon Ibarluze Euskolabel Winter Serieseko irabazleak. Gabon bioi, zemuz zaudete? Ondo. Jara mungozua? Bai, ez da ospakizun asko ripezein ez dugu egin eta oin bada hemen. Bueno, ospatzeko moduko izan zan atzo lortutakoa, bikote? Bai, oso txapeketa ona indogu, hasieratik jakin dugu bikote oso gorrak dauzela, baina, bueno, hemen presiñoi begonda, gaztiepe gogor etorri diz, eta ni pentsa dute gu hankak lurrien euki dugu zela, partiduz partidu jungarie eta ondo jun jaku. Bueno, joan gaitezen, lehenengo eta behin, atzoko finala pixka bat aletzera. Esaidezu, Jon, zure ustez, un egon zanen gakoa? Bueno, guia bangentozen aurreko urtetipe final bat jokatzetik, orduan ja esenatoki hori zeutze gendun bai, ez? Eta ni pentsa dut bai ladutxe eta mantzibe, tensio askoaz hasi zile eta normaline faetan ez da bezan pelota batzuk faetan ibilizin bai. Eta, bueno, gero guk uzgitxia egin duen eure paino, Aritzek tanto pi bat ibazan bai, eta pesto torti juzala, eta horrei esker, sete amaieretan bentaja batek egin heldu ginen, eta hori aprobetxagoen durea. Bueno, iaz ere, zeuek lortu zen duten garaipena, aurten ere ez dakinik, baina urrats bat aurrera egin duzu, ez? Bikote moduan ondiokan gehiago penetratu zarete, ez? Hori oso seinale hona da, eta hori frontoian islatu da Aritz. Bai, eta kanpuen ondo eduten gara lez, horrek kantxa barruen belaguntzen dau. Badakigu partidu bitxartien gauzak aldatu bidizenin konfiantza gaz esaten dutzu bata bestiari, eta askotan ez gara ondo hasi, gero hori konpontzeko ahal izen dugu konpondu, eta ni pentsa dute gure exitun hori begerri dela. Bueno, datorren urtean orduan, antolatzaile eskatu ez da berriro alkarrekin jartzeko? Bai, bueno, nik gaitxi bintzet gustora jokatuko nahan, ez? Ja, 3. urtez segixen. Oin arte danak oso ondo urtezku, Aritzek esan da bena, ez? Kantxatik kanpora oso ondo ulertze bat, eta, bueno, torren urtin barriro toketan baku, ongi torriz izango da. Garaipenen jatrikai alortzen duzuen, ez da? Bueno, gatozen zezapuntaren egoera pixkat ere aipatzera, eta, bueno, Gernikako fenomenoa ere aipatu nahi dugu. Kanpotik ikusita, telebista ikusita, Euskal Telebistan ikusita, sekulakoa izaten ari da. Astelenetan, han somatzen den giroa, festa giroa, kirol giroa, dana uztartuta. Lehen moduan azizanak beste urrats bat egin duela uste duzue, Aritz? Bai, ni pentsa dut eraman enpresie oso lan hona da biela itxen horretan, ez da? Hasieran bai uki genuen bat dudi, bai urtebeteko modi izango da, baina ni pentsa dut gazte gehiago urbiltzen dela, jaigirue naturala da, oso sanue, eta horre beste frontoietan be bai gertzen da, bakarrik ez, gero urte guztin be lan hona itxen dabe, eta espero dugu lan jarraitzea. Eta arrobiari buruz zer esan, ikusten duzue badoala horre sustraiak eta ondo errotuta darela zestapuntan? Bai, bueno, adibidez Winter zen, gazte batzuk sartu di, emondabe sorpresa pe bai, orduan ikusten da bai, gogo askoaz gatozela gazti pe bai, eta gauzak ondo itxeko asmuaz, eta sorpresa horre porren ondori xodi, ez? Gero egizia egul, bueno, zuk esasun mogun arrakasta handi badala Wintersa, baina ondino jarraitxun bidala lanin, batez arrobiz esaintzen, ez? Eurek izango di azken baten etorkizune, orduan bueno, eraman oso ondo abileitzen lanak, eta bide horretatik jarraitxu bida. Bueno, arrobi esaten didazue badagola, baina veteranoak ere bai, Aritz, 37 urte, veteranoa frontoietarako, zenbateko korrea daukaz oraindik? Bueno, pausos, ez da, txapeketa jun, ja esan duzu modun urtipe aurrera doiez eta geisha zaindu biko da, baina, espera. Baina ala ere, hortxe, txapeldun berriro. Bai, baina eta horrek motiba bitzen da, bezta, hondik txapelak irabazteko gai bagara, horrek emongozku indarra jarraitzeko, baina, pixkanaka ikusi bida txapeketa ia zelango izen, eta ia nora harteltzen. Bueno, azkar goaz gu, eta zuek ere azkar, zeure kasuan Aritz, gainera, bihar bertan, abioi hartuko duzuta, eta danean daukazu Bizkain Cup zai, hori ere haundia eta Euskal Telebistan ikusial izango dugu, zuzenean, finala. Bai, Ameriketa beste pauso bat, ez da, beste frontoi bat, urte askotan egon garaan, guk han ikesi du ja txapeketa bat zelan jokatzen dan, han egunero jokatute, aztin 8 bider jokatzen genuen, egun bat jai, baina 2 doble, eta horre ikesten dozu tanturen balioa, han espaduko zu horik ez duzu dirurik irabazten eta hori ezin da onartu, hasi han ikesten da, eta
handa hone, hiru hilabeteko denboraldi baten gaztiek dago zelez, eta gu heltzie, eurentzako biluzinu izleike, eurepe ikusteko gu heltzen gai, eta eurepean ikesteko. Mila esker, azkar jungara, baina denbora ere gutxi daukagu, eskerrik asko bioi gurekin izateagatik, eta sorterik onena opa dizuegu igurrengo erronketan. Mila esker. Eskerrik asko.